Kaixo lagun, ez dakizu olentzen hori ze eskatu, ez eskatu. Hemen da euskal gizonezkoentzako lurrin aproposa. Euskitzezentz, tanta gutxi batzuk bota, eta urte zargauean matxaleak baino zerbait gitxako jango duzu. Euskitzezentz, benetako euskal lober baten esentzia. Lurrina egiteko Xabier Euskitzeren izerdia sintetizatu dugu, bere feromona guztiak harrapatuz. Maskara darama, bestela ezin izango lioke bere buruari eutxi, eta ne arrisku bizian egongo nintzateke. Ze kriston, gaur ligatin berdiat bai ala bai. Efektu bortitza duen lurrina, kontu zibili behar duzu dosiarekin. Horixe gertatzen da, gehiagi bota ezkero. Euskitzezentz, eta orain deitzen baduzu, Just for Euskitze kaxa pare bat izango dituzu opari. Erabat liluragarria izateko.